Esmalteria berri honek azken urtetan egin dugun hausnarketa islatzen du. Hezkuntza aldatu nahi izan genuen, hezkuntza berritu nahi izan genuen, aurra zentroan jarri dugu eta berarentzat diseinatutako espazioak sortu ditugu, bere beharretara egokitutakoak. Benetan pentsatzen dugu aurra gaitasunez beteriko pertsona bat dela eta guk gure laguntzarekin bide hori erraz egingo dula. Esmalteria berriak gure umei batez ere askatasuna eta goxotasuna eman die. Eta aukera berriak eskaini dizkie beraien benetako izaera garatzeko. Eta gurasoi lasaitasuna, askoz ere patxar handiago zuzten eta jasotzen ditugulako gure umeak eraikin berri zoragarri honetan.